Zaiatuko. Erik, Esan. azteko tabain zorionak iritsa izen leku baino iristagatikan. Eskerrik asko. Alemanin, hola, hori dek, liga potentiena Europa mailan? Bai, oantxe bertan bai, liga hipotentienek, ekipo guztiak izugarri jaituk, eta, pabellua bete itaituk, hori latzak. Bai, Bai. Eta zenbateko pabellua izatituk? Haundiak, zenbat partidu? Gutxi gora bera, 3.000, 4.000-tik anazita, 10.000-12.000 jare jo izan dira. Vale. Deretik antzio, eta dena betiak. Beti zeudek, Bai, latzak. Zer jolastezu, aste burutan, astegunetan, liga nola izatek izatik? Oain gaur egun jolazte hau, aste barruan Europa, Europare jolaztea gaituk, eta aste burutan liga. Orduan horren arabera, txapaka. Bueno, eta esan deken taldia, a ber, nola guan, Melzungen, mikatzi lamar, bukaerako ikasiko jate, saioan bukaerako. Zer da, gu enteatzeko, talde bat gorena, odek Bartza eta Madrid bezala futbolian, odek Real eta Atletik, edo ja, nundikan zio kokatuta? Bueno, bere zerdi mailako talde baek, baina gila esan aurten, txukun atantzen nahi zaiguk denboldila, eta goian gitza, aurrenengo postuan, mendik, ea mantentzea. Aurrenengo postuan? Bai. Katxila, marri, orduan Girona bezala lehen urtean, no? Sorpresa. Menteatzeko me jendia, Sorpresa, onna. Orduan nire tekina ematen aiaiz, orduan, ez da? Oidek. Ondo. Bueno, eta nola izan nuan alemaniko dei hori? Ja bigarren denboraldia han ez banan azten, ez da? Motza, egila esan aireportu nitxon, Frantzian nitxon noa indikan jolazten, da aireportu baten nitxon, da entrenatzailea ditu zitzan. Ierik hemen nahi dila, taldiaten azkarren, da ezin genilean urte hortanin, ze banikan kontratuan nitxekan, Frantzian, baina hortikan, itzaiten hasi gintuan, da... Zatetu zian taldeko entrenatzailea, beak. Bai. Ona. Bai, han nahi zitxala, eta, dudik enian. Behar ditu zitxanen, dudik enian. Eskubaloi mota asko gustatzeak behar nola manejatzeiken, eta netzako... Segila ezautzeguan taldea, ezautzeguan entrenatzailea, eta ja behakin nundik noakoak dituan. Bai, azkenako entrenatzaile bakoitzak aldatu iteik, eta nire jokua pixkat bultzatzeko, onena hauseguan. Ona. Bueno, ire postua, hor manejatu ite baloia alde bat ite beste, ez da? Zentrala hain, ez da? Bai. Zuek jakiteko, eskubaloia ez da danak asko jarraitze zuen, baina eskubaloian zazpi jokalari jolasten duen normalian, ez da? Pivote bat eoteko jendian barruan sartuta. Haundikoten bat normalian. Oidek, haundikote bat. Geotitu lateralak haundiak, estremuak txikiak eta azkarrak, eta zentrala abila. Eta horrek ire postua, ez da? Bai, egia esan mundu guztia pentsatik estremuan aukela, ezautzen ziak. Baina, zentrala gustatzea jokatzea, eta hoxe, saiatzen auk. Saiatu eta goxatu gainea, gudan hori goxatu arazi. Bueno, eta area junitzan, eta nola izan nuen adibidez? Alemaniko liga baten, olako liga potente baten azteaiz, berezia izan beharrik, ez da? Zailaek. Bueno, frantzitik anitzan jare bai, que ja hor hemengo baino pausu eta aurreo ziokela, ez da? Erdi pausua inian Frantzian, eta hori ja gorra izan nuen, baino... Bueno, salto bat gehiago izan nuen Alemanira, eta egia esan fizikoki ez tekerreza. Haundi joituk, altu dituk, azkarra dituk, fuertio... Bai, Ez tekerreza. Baina, lortu nian lekua, eta guztu hain hauen txertan. Ona. Zer de gehienak kostatu zaikena? Ez tekit, izkuntzare bai, ze izkuntzetan entrenatzen zuen? Nola moldatzen zeate? Entrenau inglesez itei hau, ze azkenako... Atzerriko jende asko ziok. Egia esan, entrenatzailea erdaldunaek. Orduan, geho behak intzaiteaten erderaz iteiat, baina ekipoak inglesez. Eta gehienak kostatu zaiakena geho, bizimodura hoitziak, emategun nire potasuna. Iluna, hotza, zaustak batentzat, euski falta, itxasuik ez. Nuntzioketa ja. Hori gehien bat, baina, moldatzen nahi nauk. Ai, ondo. Bueno, eta, adibidez, guantxe, esan dek aurrena zuaztela. Noiz azte zaten liga? Iraian urrian o nun azte liga? Bai, orten abuztuak hogeita asko hasi gintuaren aguatzen, oain paroia indiau, eta mendikan azte pare batea hola, hasita ditu ja. Eta nahiko paroia hundi ditezu eguain, ez da? Gabon aldea. Bai, mundial hasiok, eta ordu otzailak 8 artez gaitu berriz azten, eta, pare bat, azte jaiegun eukitzeizki hau, eta gero berriz, neguko pretemporada gu deitzen zion, beste pare bat azte izan. Claro, nola horrik geldikan egotezaten illa bete bat ez da, illa gabe, no? Illa gabe, orduan pretemporada... Ofizialki jolastu gabe illa bete bat. Amistoso batzuk eta iteizki hau, entrenamendu asko iteizki hau, berriz prestatze prozesu itea, azkenako.
Zerrek prestate prozesu hortan gogorrena? Zein behar dituzu? Ariketa asko, korrika asko, azkenian erresistentzia berdek eskubaloian, baino indarrare bai asko, ezta? Denetikan. Denetikan eskatzeiken kirol baek, eta azkenako guai nola eskubaloiek eta partiduk etzioken, fizikoki nahi zigute exakto, apurtxu eta eurra. Claro, gero izaten goitu gehiago errekuperazio ariketak, eta izte gara partidu eta gero... Bai, partidu eta gero denboik etekau. 3-4 egunetik behin jolazte hau, eta hor ja entrenamendu motzak, deskansoakin, gehiago taktikoki da prestatzeko, baina fizikoki ez tekaiko gorrak ez. Eta hor adibidez, asko ikustek baloman hone bai, batzuk atakian jolazteela eta bestiak defentsan jolazteela. Ize, atakeako jartzeie o defentsa de tokatze zaikeotia? Bitatik. Egia zan defentsan iskinan oten hau. Askoikan ez diatiten. Bestia ustez zien lan hori. Baina igual bai askotan defenditzen dituk 6 atzian, bueno, 6 ez bost, porteru bestia kontatu. Eta gero bestia aurrea tutare bai, ez da? Bai, bosta bat, o lauta bi batzutan bai, o 6-0. Baina, bueno, egia zan hor etzekatain beste pixu, nire lan egin berbaiat etzekatain beste pixu, aldiz, erasuan ja, gauzaek, gaur egun ainazkarra ekela eskubaloia, alik eta kanbilo gutxi join, hobeto izan. Claro. Bai, leheno asko emateuan, ez da? Aldeka kanbiloak baina askotan orten boa galtzek eta golak etortzeituk, ez da? Bai, kontra erasuak eta azkarro ditu, gola eta gero azkarro atatzei eta, despistatze bai, zonezkio gola sartu Eta hor adibidez, zenba gol sartu ditu? Baseki jatorrea jumeo lehenuo aurreko ligan da, egundoko arrakastak eukitu gala, eta gol mordoa sartitu ala hemen, ze Alemanian pirelekuan jarrile pixkat, geota liga gogorro, geota zailo gola sartzia, eta inguruan de jokalari hobiaz eskat hori zorioneako. Golak gehiago banatzeituk. Ja, igual penaltiak eta ja ez dizkile usten botatzen, ose? Ez. Ena ginoiz izan penalti zalia, baina, bueno... Gol bat uzartezkit, ez tek nire lana esango jau, baina, bueno, aukerak zeskatenia aprobetxatzen zaiatzen hau. Ire lanaek, azkenian, ire lateralak, pivotiak eta estremok eta martxan jartzia, ez da? Oidek. Ondo. Moitu pixka jendia eta aukera honenak lortu. Eta hor, eiziat neken bezala, ez da? Indarra berdek, abiadura berdek, baina askar pentsatu behar dekor, ez da? Horre hon behar dek, pentsatzeko denboa emate aldik, da impulsuak initen dek lan. Batzutan, aldan gehiena prestauta aukitzei hau, entrenamendutatik baina egia esan geho, segunduko dezizio dituk, edo segunduko gauza dituk, eta batzuta ondo atatzeitu da, beste batzutan gutxi, baina entrenatzailean lana hortziok, aldan dezizio gutxien hartzeko geho partiduan zehar, dena prestaukitzea. Ona. Eta, a ber, entrenamentu horiek eta ze oso gogorrak izateetu, gaztian zenbat bihar entrenatze zuen? Guain, egunero. Egunero esango ja, egunero. Bi partido jolazte izkia, ez ditu gogorrak izaten, bi partido jolaztuta. Partiduan urrengo eguna deskanso mouan izatek, bideoa eta taktika pixkat eta hola. Eta geho bai, pare bat egunek itzizkia pixka gogorra, baina bueno. Hainbeste partidukin zaila ekakasartzia. Horretik anzan diatoain, aurre den mogaldian. Eurra. Kaina. Baina azkenian, esatekena, aztelendik igandea ia okupauta, ez da? Jaidakaken eguna deskantzatu inbialek, ez da? Jaizekaten egun aprobetxatzen saiatzen hau, baina gauza hondikan ezin diatin, bai, deskanso. Claro, ikazin deke, jaizeka eta eskala daitea juten hau, ez? Horra adibidez kontratuan da, ez aldi, utzealdi eskiatzea juten, holako gauzak egiten da bestiak eta. Kontratuan etzekatez, baina enau gauzartzen eta enau jungo ez erriteaz. Ze oso arriskutxo ditut, azkenako eosein txoakeiek, eosein despistek, lesila handi bat ekartzea zekatek, eta ez. Eta ire ogibidea izorratu azkenian, bai, ez azkenako, etxio besteik, zaitu eta hoxe. Ondo.